Eguerdion eta eskerrik asko etorri zarien hoi, eta gure asmoa gaur da, elkartu gara hemen kultura zinegotzia edo herritartasun zinegotzia nazen neu, baina ondo lagunduta Ziortzan Handia bibliotekak arduradunaz eta herritartasun batzordean gizarte ongizatea arduratzen den Amaia Legorburuaz lagunduta nator, benetan ilusio handia egiten duzkun proiektu bat orkestera, eta bere momentuan deitu gendun mundutik jurretara, eta gaur egun ez dakit zer bilakatuko dan, ze gauzak forma desberdinak hartzen dauz. Oinarrian dagoena da, iurretara kanpotik etorritako jente asko daukagula. Duela 50 edo 60 urte etorri ziren batez be Espainiako beste elkarte autonomo batzuetatik, Galiziatik, Extremaduratik, Andaluziatik, Gaztela Leonetik eta hainbat lekutatik etorritakoa daukaguz. Bere momentuan maketo konsiderau genduzanak, hemen aborigena ginenok askotan maketo detzen dutzien, eta bere momentuan egin zan integrazioak zer hobetu eukan. Eta orain gagoz beste bigarren olatu baten, eta oraingoan jurretara aurreratzen jakusanak munduko leku askotati datozenak dira. Eta konturatu gara azken urteetan horretan hogei hizkuntza inguru hitz egiten direla. Handik eta hemendik batuta, badirela, ezta? Afrikatik etorriako jente asko, bai Marrueko aldetik eta bai Sahara Beheko parteetako herrialdetatik, Mali, Senegal, Ghana, Gineatik, Europako beste herrialde batzutatik bai, Erromaniatik eta etorri direnak, Ameriketatik etorri direnak bai, Bolivia, Nicaragua, Guatemala, hainbat lekutatik. Eta nahi genduna zan, erronka moduan hartu eta aberastasun moduan ikusi etorri jakusan pertsona guzti horrek gure herrira ekarri da bien guzti hori, ezta? Eta orduan horri erreparatuta egin duguna izan da urte oso bat erongo dozkun proiektu bat diseinatu dugu. Orduan proiektu horrek hanka desberdina daukaz, nik zirriborratu egingo dut eta gero ja Ziortzak eta Amaiak xehetasun gehiago eta argibide gehiago emango da biez. Udalak dauka ohituraz, azken ez dakit zenbat urtetan, etxeetara gabonak bueltan errepartitzeko egutegi bat, hilabete bakoitzean argazki bat egaz egoten dana. Orduan, esan gendun, pertsona horrek aurten gure sukaldeetara eta gure etxeetara ekarriko duguz. Kanpotik etorri diren pertsona horrek horre eukiko duguz. Orduan, egutegian aurten eukiko duguz 6 pertsona etorri zirenak bere momentuan Espainiako beste txokoetatik eta beste 6 pertsona munduko leku desberdinetatik etorri direnak. Pertsona horrek argazkia izateaz aparte hitz egingo dozkue egutegi horren bitartez, ze QR bat txertatuta egongo da, eta QR horretan gure laguntzen ari da Markelon Handiak egindako elkarrizketa bat ikusi ahal izango da bertan. Bideo batez ikusi ahal izango dugu bertan QR horretan pertsona horien testigantza. Eta horrezaz gain, pertsona horrek nahi dugu aurrez aurre eurekin euren bizipenak eta partekatu, eta bibliotekaren egunaren inguruan antolatu diren beste hainbat ekintzen artean, eukiko dugu eurekin giza biblioteka antolatzeko eta partekatzeko aukera, gero Ziortzak azalduko dauen moduan, ezta? Eta ez horri bakarrik, baizik eta urte osoan zehar, zapore desberdinak eta guzti hori partekatzeko aukera izango dugu, pertsona horrek ekarri dozkuen aberastasun guzti horrekin, ezta? Guretzat erronka handia da, jurretar barri honek, berton jaio direnak edo kanpoan jaio diren jurretar guzti honek eta gure artean sokak eta ariak eta elkarrekin partekatzea eta bizipenak partekatzea. Munduko arrozekin urteak daroaguz eta hor konturatu gara, eta bestelako hainbat ekintzekin hor konturatu gara, alkarren arteko harremanak sortu beharra dagoela. Ez bakarrik testimonialak diren gauzak egitea baizik eta iraupena eukiko da bien ekintzak egitea, ezta? Zergaitik, askotan mugitzen garelako aurreiritziekin. Eta aurreiritziak noiz apurtzen duguz, aurreiritzi horren atzean dagoen pertsona eta pertsona horren bizipenak eta bizitza ezagutzen dugu zanean. Aurpegia epinten dutzagunean eta bere kontestuan ezagutzen dugunean, aurreiritzi asko apurtu egiten direlako. Eta helburua hori izango litzateke egin nahi dugun guzti honekin eta lehen azpimarratu dudan moduan, ilusio handiz ari gara
guzti hau prestatzen, mimoz eta nik uste dut errespetuz ari garela pertsona desberdinak elkarrekin harremanetan jartzen, eta hori da helburuetako bat. Orduan, igual hitzaseuei pasatuko dutzuet, igual lehenengo Ziortza eta gero Amaia, xehetasun gehiago emateko, ezta? Bueno, eskerrik asko, natortzearen barriro be, eta zorionik ondo esan dagoen moduen, orain hasiko da, eta urte guztien zehar mantenduko den ekitaldi sorta badeko hemen aurrean, ezta? Beti iurretarrak, jatorri ezberdineko iurretarrak ezagutzeko asmoz. Aurpegia ipinteko eta ahotsa ipinteko asmoz. Uia bibliotekan urteak daramatzigu hori, errealitate hori sumatzen, ez da? Elkar ezagutzen dugu lekuia, baina horrekin ikusten gendun zeo zer egin behar zela, ez da? Orduan, pentsau gendun, urriaren 24an mundu mailan bibliotekaren eguna ospatzen danez, Sarajevoko biblioteka suntsitu zenean izendatu zutelako horrelako hori gehiago ez pasatzeko bibliotekaren egun bezala, atxaki ona izango zala, aurtengo ospakizunetan giza biblioteka bat antolatzea. Orduan, alde batetik, 2025erako prestatu diren ekintzen artean, egongo da bariku honetan, urriak 24 Peru Madalena eta Ibon Errejeren entzunaldi bat, lotaldia deituko dena, adin guztietarako, eta bestetik, urriaren 30ean, herritarrak gonbidatu nahi duguz, giza bibliotekan parte hartzen. Zer da giza biblioteka? Giza biblioteka da, zu normalean bibliotekara esatu zenean, normalean liburu bat edo dokumentu bat hartzen duzu maileguan. Kasu honetan, hartuko duzu pertsona baten bizipena. Aukingo duzu pertsona bat aurrez aurre ezagutzeko aukera, talde txikietan gehienez ere 3 pertsona batera egongo dira gonbidatu batekin, eta pertsona horrek kontatuko dizu zergatik bere istorioa. Kasu honetan gure gaia da han eta hemengo iurretarrak, eta kontatuko dizu zergatik etorri zen iurretara, eta nola izan zen bere bidai hori, eta nola bizi den gaur egun iurretan. Nahi izan dugu, errealitate horri pizkat isladatu, erroldan agertzen den immigrazio horren jatorria kontutan hartuz, orduan, gonbidatu duguz, esanguratsuak diezan atzerritar kopuru, ezta? Eta gero, horiek agertuko dira egutegi horretan, batzuk, beste batzuk ez, baina hemen 10 gonbidatu izango duguz, 4 Espainiar estatukoak, eta beste 6 kanpotik datozenak, azkeneko barriagoak dire. Eta, prest oraintxe bideoan ikusiko dugu, pizkat aurkeztuko duguz, eta, beraien historia kontatzeko prest agertu dira, eta gu oso eskerroneko gauz, ez da erreza, noberaren herritik urten beharra, eta gero prest egotea hori kontatzeko. Orduan, horre dira gure ekintzak, eta, jenteak egin behar dagoena da izen eman, eta gero egunean bertan, okingo dugu aukera, hainbat pertsonakin elkarrizketa hauek aukiteko. Orduan, gure gozu ikusten dugu bideoa, eta gero ja. Burutegitan egiten den jarduera. Urriaren 30ean, lurretan ospatuko da Biblioteken Nazioarteko egunaren baitan. Aurten, lehenengo giza bibliotekaren edizio ospatuko dugu, eta bibliotekak sorleku ezberdineko hainbat herritar gonbidatuko ditu entzule talde txiki bati beraien bizipenak kontatzera, 15 minututako elkarrizketa pertsonalen bidez. Ideia, guztiok ditugula kontatzeko eta entzuteko moduko bizipenak da. Elkarrizketa irekiak izanez gure komunitatean onarpen, tolerantzia eta gizarte kohesio handiagoa lortzeko. Ikuspegi berritzailea da eta topikoei eta aurretziei aurka egiten saiatzen da, lagun arteko elkarrizketaren bidez. La Biblioteca Humana es una iniciativa nacida en Dinamarca en el año 2000, que se desarrolla en las bibliotecas a nivel mundial y se llevará a cabo en Lurreta el 30 de octubre, en el marco del Día Internacional de las Bibliotecas.
Este año vamos a celebrar la primera edición de la Biblioteca Humana y para ello invitaremos a yurretarras de diferente procedencia a contar sus vivencias a un pequeño grupo de oyentes mediante entrevistas de 15 minutos. Todas las personas tenemos vivencias que se pueden contar y escuchar, fomentando el diálogo, la tolerancia, el aprendizaje y el entendimiento entre personas procedentes de otros estilos de vida y culturas. El 30 de octubre a las 6 la cita será en la Biblioteca Pública de Iurreta. No pierdas la oportunidad de disfrutar de esta nueva experiencia. Meli vino de Zamora con la intención de ayudar a la familia y no llevó bien el cambio. Estuvo a punto de volver a su tierra natal, pero conoció a su novio y ahora cuenta y lee historias en los clubs de lectura locales. Para Piedad, la integración fue muy dura. Añoraba aquí el tiempo y el humor de su tierra natal. Hoy día vive feliz en Iurreta con su familia y con los amigos de la Asociación de Mayores. Ribadelago quedó hundida bajo el agua en 1959, cuando la presa se desbordó. Por eso muchas familias de allí tuvieron que emigrar. La familia de Paco ya estaba en Iurreta, pero perdieron a numerosos familiares en el accidente. La memoria no se hunde. Cuando Luciano llegó de niño, encontró un ambiente sombrío y triste. Conflicto, tensiones, aversiones. Con el tiempo se naturalizó y ha visto cómo se aclaraba el estilo de vida. No olvida sus raíces. Ukrainian jaioa eta Kirgistanen hasia, ekialdeko gerra girotik ihes egin zuen duela urte gutxi. Euskaldunen gure kultura mantentzeko egiten ditugun saiakerak mairesten du, eta dantzari dantza ikasteko amesten du. Hara eta ona dabil Elena, ekialdeko haizea bezala. Ilunabar batez, lagunekin jolasten ari zela, aitak Europara etortzea animatu zuen. Gaztea izanagatik, ausardia ikaragarri erakutsi zuen Sarak, Maroko atzean utzi eta kontinentez aldatuz. Ez dio jolasteari utzi. Senideak milaka kilometrotara dituela, laster bizitan joateko esperantza du bertak. 2005an atera zen La Pasetik, behar izan ekonomikoak bultzatuta, probatzera etorri zen eta azkenean bizimodu bat eratu du bertan. Senegalen gobernuz kanpoko erakunde bateko idazkari lanetan zibilen zinon. Gobernu akordio bati esker etorri zen, baina laster konturatu zen ez zela kontatu zioten bezain errazen. Hemen ere idazkari dabilen boleta. Erromaniako egoera ekonomikoan ez zuen horrela errazik ikusten Nikoletak. Baliabide hobeak topatu ditu. Baina emakumeen jabekuntzan alde nabarmena ikusi. Behandin duen hortuan, etorkizun hobe baterako hasiak egiten ditu familiarekin batera. Afrika du zainetan, bihotzean eta buruan. Mendebaldeko esku hartzearen eraginez, egoera latzean den herrialde hau zuen duela 30 urte. Maliarrak tratu eta laguntzeko Fasoden elkartean behar du zilik. Eta gaur egun herriko ekintzetan parte hartzaile aktiboa da. Bueno, bideo ikusita gero, eta zuek esan duzu esan guztizak esan da gero, ez eta asko biltzen izateko. Baina, zer esan, zelako trebea diesan, zelako ausartak ona etortzen euron etxietatik kanpora joaten ona etorri eta astiro joan gara eurok ezagutzen. Astiro izan da guztize. Lehenengo eta hasi ginen ongi etorri liburu hau, eta ja urte batzuk hau egin zala be bai. Hizkuntza desberdinetan. Hizkuntza desberdinetan, jakitzeko eurok medikura joan behar bazien, edo menatzen dago iztegi bat bai, aita, ama, eta, bueno, euskeraz, erderaz, rumanieraz, danetara. Eta astiro hasi gara eurokin hitz egiten, eta ja oso karina handize hartu dotzegu, eta bertako egin jakuz, eta oso posi gauz. Hasi ginen lehenengo arrozakin gauza, ekintza batzuk eta antolatzen, eta konturatu gara, danok oso antzerako gariela, eta eurek gure kultura errespetatzen da bien moduen, gupe bai eurona errespetau ezin ez dugu gauzak oso ondo datorrela. De hecho, ointxe bertan, hemendik eta minutu batzutara dekogu ikastaro barri bat hasten duguna hautxe, Zaporean hitz, eta
kanpoko jente dator, euron danon artean egin behar duen gauza bada, eta askotan egiten dugu, igual, esango dutzut, edo zein ekintzain da gero bukatzen da nien, merienda bat egiten dugu, ezta, merienda bat, edo. Da bakoitzak ekartzen dago, bere jatekoa da. Beti hor gabiz, ze gozue dan, edo zelan egiten duzu, egin daigun bat. Ezke da, era bat, lagun egiteko eta ikasteko eta segaitik ez. Nire jateko egozue da, eta eurona bai, eta konpartidu, da hori da guretzako hemen egotea, ezta, eurokin egotea. Eta oso pozik gauz. Eta gero baita Amaiak esan dagoen moduan, hainbat ekintza gehitzen joan izan gara euren eskaerei jarraituz eta euren preminak eta proposamenak jarraituz, ezta? Elkar ezagutze horretan, bertokotu egin diren moduan, eurape proposamenak egin dabez, eta hor dagoz, jostungintza tailerra, dantza tailerra, sukaldaritzakoa hau, eta beste ibilbideak egitekoa. Joan dira proposamenak egiten eta kulturretxetik batu egin dira eta forma emon jaki horrei, ez? Eta hori da elkarregaz bidea egiteko modua bai, ez? Nik uste dut, gure aldetik esateko geneukan hausi izan dela gitxi gora bera, ez dakidana da zeuen aldetik galderaren bat edo argitu beharreko zeo zer badaukazue? Bale, mila esker, etorteagaitik, eta jente animatu batez be parte hartzera antolatzen diren ekintza danetan, ezta? Orain hau daukagu, gero etxeetara joango da egutegia, baina egutegi horretan agertzen diren bideoei bai emango dutzagu joko. Beste aurkezpen bat. Gero ja, abendura begire. Eskerrik asko. Hori da.